zein da modua begirada bat pizteko argazkietan ondo nagola saltzeko. Nola hartu arnaza airea falta bada minera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu minera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu. Zein da bidea barrenak liberatzeko bakardadea une batez agurtzeko. Nola hartu arnaza airea falta bada minera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu minera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu minera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu minera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu ezin du. Minera oitu denak ezin du nola hartu arnaza minera oitu denak ezin du nola hartu arnaza minera oitu denak ezin du denak ezin du denak ezin du minera oitu denak ezin du denak ezin du denak ezin du.